tartea. Gure aldetik, eskerrak, mil esker hurbildu zareten guztioi. Geratzen den hauteskundeetako azken txanparako animoak eman nahi dizkizuegu. Segi gogor lanean. Bildu koalizioa arrazoiez kargaturik dator. Legitimitate osoa du bere herriaren aurrean. Aldaketarako tresna baliagarri eta beharrezko gisa ikusten da. Eta mezu horrekin hurbildu behar dugu herri honetako abertzale eta eskerreko ororen gana. Guztiak bozkatzera deitu behar ditugu. Herri honek bizi duen garai historikoan, bozkarekin parte hartzera deitu behar ditugu guztiak. Guztiak! Bilboko areatzatik bekera bidea egin dugu. Bide oparoa eta orain maiatzaren 22an hautesontziak botoz betetzera. Gurea da etorkizuna. Bildu da etorkizuna. Gora Bildu! Gora gutarrak! Gora Euskal Herria!